Bigarren kasu honetan, zuzenak agertzen dira bat emonda ekuazioarekin, eta bestia, esaten digute, bere bi puntu zintzu diren, eta, ekuazioa guk kalkulatu ere izango dugu. Beraz, lehenengo gauza izango zen, S-ren ekuazioa kalkulatzea. Horretarako lehenengo, malda kalkulatuko dugu, gogoratuko dala, hauken hau, zati amarken bat, hau da, hiru zati behatze bat ere, eta bere ekuazioa izango zen, I berdin, adibidez, minus bi, gehi, bat ere bider x-ken bat. Hau da, S zuzenaren ekuazioa. Gogoratu, sistema bazteko, egingo dugula, posizio relatiboa aztertzeko, egingo dugula ebatzi, zuzen bien ekuazioen ekin eratzen den sistema ebatzi. Iratziko dugu sistema hori, baina nahi izan ezkero, amengo ekuazioa aldugu garatu. Izendatzaileak agertzen direnez, hobeto da garatzea edo manejatzen zari asko oso hobeto zegoek. Edo, izango duzue, I bakanduta dagoen ez hemen, ortestu goian, baina satiki batekin. Satikiarekin normalean zuek esari emolatzen ondo, nire gomendioa da amengo ekuazioa garatzea. Zeran, bidertu dana bideriru, eta garatuko zen. Iru bideri, irui, berdin, minus bi bideriru, minus 6, bateren bideriru bat, beraz, gehi, x-ken bat. Gogoratu, hause, bideriru bidertzerakoan, iru goian ipintzen dugula, hemen, iru eta simplifikatu itzen dela. Geratzen daulanik, eta dan alde batera pasatzen badugu, hause hona, geratuko zen, x, ken irui, ken zazpi, berdin 0. Hau izango zen, S zuzenaren ekuazioa. S bada hau, R, goian dagoena, orduan biak idatziko ditugu, temeniko dugu, iru x, ken bi, ken amalau, berdin 0, eta x, ken irui, ken zazpi, berdin 0. Eta orain ebatzi. Ebaki puntu bat badago, ebakitzen dira. Ebaki punturik ez badago, paraleloak izango dira. Eta ebaki puntu infinitu, ebaki puntu badauz, zuzen biak bardina dira. Zengo genuke? Adibidez, hemen x askatzen badugu. Irui gehi zazpi, gogoratu, ordezkapen metoda erabiltzen dugunean, bakantzen den lehenengo ez ezaguna, komenigarria dela, kuadro baten sartzea gero, zuzenean jotzeko ara, kalkulatzeko, I daukagunean, kalkulatzeko x-a, eta horren goian ordestu. Iru bider, iru x gehi zazpi, ken bi, ken amalau, berdin 0. Hau da, behatzi x gehi hogeta bat, ken bi, ken amalau, berdin 0. Parkatu, hemen iru I da, hauxe, I, tamen I, behatzi, ken bi, zazpi, eta hogeta bat, ken amalau, gehi zazpi, berdin 0, beraz, zazpi, berdin minus zazpi, I berdin minus bat. I minus bat bada, torten gara ona, eta x izango da, iru bider minus bat gehi zazpi, hau da, x berdin lau. Beraz, zuzenak ebakitzen dira, eta ebaki puntua izango da lau minus bat.